Kaixo, oier naiz, mindfulness, maizua. Erlojuaren ariketa egingo dugu gaur. Horretarako erloju bat behar dozu. Horratxekin bada, perfecto. Ez badozu horratxeko erlojuren bat, digitala baita ere balio du. Bai, orduan, eseri zaitez erlojuaren aurrean, eta bakarrik egin behar dozuna da arnasa hartu. Nola hartuko dugu arnasa? Sudurretik hartzen dugu arnasa, sabeleraino eramaten dugu, eta sabeletik sudurreraino. Bularra ez da mugitu behar. Gure badozu, hartzazu eskuak, bai lehenengo eskua bularraren gainean jarri, bestea sabelan, eta saiatu behar zara esku hau ez mugitzen. Bai? Bakarrik sabelan dauena mugitzen da sabelarekin. Bale, esertzen zara orduan erlojuaren aurrean, esku bat bularrean, bestea sabelan, eta arnasa hartzen duzun bitartean, 2 segundu pasatzen dira. Gero arnasa botatzeko beste 2 segundu. Eta holan ematen dozu minutu osoa. Hasi zaitez, egunero egiten, bakarrik minutu bat. Eroso bazaude, eta gustora bazaude, eta gehiago gure badozu, egitzu 2 minutu. Gehiago nahi badozu, 3. Eta holan emazu nahi dozun denbora ariketa hau egiten. Baina behintzat minutu bat egin egunero. Bai? Eskerrik asko, eta ikusiko gara hurrengo ariketan. Agur!